Agurterdi, Berriazoako Mendibarren pelotalekutik, Bizkaiko Herriarteko zesta punta txapelketako finala jokatuko dute Markinak eta Berriatuak. 3 mailatan, lehendabizi gaztetxoenek, kadete mailakoek, ondoren senior kategoriakoek eta azkenekoa gazteek, juvenilek jokatuko dute. Lehendabiziko neurketa 30 tantora izango da eta ondorengo biak 35. Partidu honetan Markinarrak izango dira parte hartzen ikusiko ditugun 4 pelotarietatik 3. Ales Goitiak 14 urte ditu. Metro eta 56 zentimetro eta 55 kilo. Hasi da neurketa orain. Goitiak berak sake hartu. Pelota atzera bideratzen saiatu. Eutsi egin dio Mugartegik. Goitiak errebote ingurura pilota eta aurreneko tantoa atzeko kuadroetan lortu du Markinako aurrelariak. Aimar Aldazabal, kaixo ongi etorri. Bai, arratzaldean. Bueno, garai batean, zuek ere horrela kasko handi horikin eta saskia eskuan zenutela, oroitzapenak ekarriko dizkitu hauek ikusterakoan. Bai, beti, izen da Interpueblos kampeonato onditxe, izen da beti rivalidadi, bai, Markine, o Gernike, edo Durengon kontra, eta rekordu gitzela di, ez? Horre sasoien ilusinio gitzela txapelatateko, eta egun politxe izen da. 20. ekitaldia da, urtengoa, 2015koa, orain arteko guztiak, bat izan ezik, Markinarrek eta Berritxuarrek banatu dituzte. Gernikak behin irabazi zuen eta beste garaipen guztiak gaur hemen ikusten ari garen bi herri hauentzat izan dira. Oso pelota zaila hartu du Mugartegik, Goitiaren bi pareta behera joan da, banako berdinketa. Aurrelari urdina, Berritxurekin jokatzen aritu arren, Markinarra da Mikel Lekube. 14 urte, metro eta 63 zentimetro eta 60 kilo. Eta atzelaria, bertakoa 15 urtekoa da, Oier Mugartegi. Goitia. Pelota bote egingo dio Mugartegi. Goitia. 30 da, zortzira ondo atzeratu da Goitia, Botelaster, bigarrena, oso ona. Pelota bi gatsa sartetxu, Oierrek. Kanpora atera daiteke, horma ikutu baitu. Alesen pilotakadak aurretik jarri dira Berritxuarrak. Hala ere adituek, Aimar hemen ziotenez favorito Markinarrak omen dira. Bai, Markineko pelotarixe bixe di, esango du, gehitxua digulez, da, sobre papele favoritu du, baina, olako partiduten beti izetan bai nerbixuk, bai markadore behira azteza, eta, ikusiko da, ia guk berritxun alde ingo bizkat, eta ia zebazten dan. Huts egin du Mikel Lekubek eta bigarren tantoa Markinako taldearentzat. Goiti eta Mandiola, pelotarien familiakoak biak, lehen guzuak. Bai, lehen guzuak, bai, ama gaiztak. Goitiaren aita. Armanetan da pelotaria izan dakoa. Oier. Atzelari gorriak eskatu dio, jokoan sartzera. Ondo gurutzatu du, ezker hormaren kontra. Mugartegik ez du pelota hori sartzerik izan, 3 eta 2. Justo paletin harremabako eta horre pelotak gatxak izan du. Goitia lotxagabe ikusten ari gara horreneko tantoetan, berak hartu nahi du garantzun kizuna, ardura, eta zortzira geisten ikusti dugu. Bai, alesi guztako pelotari da, txikixe da, baina bile, da guztako peloti eukitsi beti, eta beti juten da pelotian bile, eta doaia hundixe dugu zan ikusiko, ze non amaitzen da, baina doaia asko dugu zan pelotarixe da. Mandiola, espinkada ona izan da. Mikel, bederatzean, Goitia, ondo, oso ondo, Mugartegi. Eta zailak hartu ditu Botelaster, bipareta oso ona. Bizte egun handixe eta ikusitzen nunde guen besti barruen da suabe, markau bakarrik eta tanto hitza. 4 eta 2, Herriarteko txapelketako finala jokatzen ari dira Markina eta Berriatua.
Oraingoz kanpotarrak aurretik, baina partida hasi baino ez da egin. Errebote garbia izango da. Goitiarentzat. Tanto, kantxaren erdian zegoen, Lekubek ez du behar bezala sartzerik izan. 5-2. Aitzakiarik ez daukate, pilotalekuarekin. Zatarrago zegoen duela pare bat urte edo, noiz egin zuten hemen obra? Ba, izango, ja, hiru bat urte edo, eta bai, erreboti ipini ben barrixe, arrixas eta hori, eta honen kategorizan jokatzeko fronto ideala da, ezta? Atzera heltzeko, eta ja, bizkat neusitxuentzako igual motxkatzen da, baina, bueno, ikesteko oso fronto politxe dago. Txistua jodu epaileak, ikutu egin baitu. 6. tantoa, 6-2. Markagailuak 5-2 jartzen duen arren, bat gehiago dute gorriek orain arte. Oier Mugartegi, Alex Goitia. Ez inautsi, pelota horri berritxuko atzelariak. Bana eta bina egin dute, baina azkeneko tantoak bata besteren atzetik. Gorrientzat izan dira eta alde nabarmena ateratzen ari dira markinarrak. Lekube. Indartso da mutila, bigarren errebotea. Kanpora joan zaio. Bai, ez da ondo kolokaute eskerrormi ikututzanin kanpora joako. Sake orain Mikel Lekubek aterako du. 14 eta 15 urteko pelotari gazteak dira kadete mailan ikusten ari garen hauek. Mandiola. Ondo jetxitakoa. Bai, bigarren motien. Ikusitze, bizkatatzen dagoela eta intentzioan hasi mostutze. Ari mugitu da Alex. Baina oso ondo moztu du txapa gainean. Eta berandutxo iritsi da. 4-7. Amarrean egiten dute botea. Eta bisak dituzte. Kasa egiteko aukera bat. Bote handia egingo dio pilota horrek. Tantoak horri. Ba, ikusten da, oierri bizkate mobitzik, kosta pelotiana jurten geldigatzen da, eta horre bizkate aurrera bida pelotiana eskuen ekutxeko. Pelotik geldigatzen bazara, gitzitzen etorreko batzu eskureta. Sake erdira, Goitiak. Ezin. Atzelari gorriak, 5-8. Aurretik dira markinarrak, baina ez dago halako alderik, Ainar. Ez eurepe, bueno, urdin ebe ikusten da, delantero hasia, oin bizkate velozia diaz, da igerten da, ba, igul hortxe aldabe, min bizkatein ez, Lekubek pelotiai velozia di motetza, eta edade honetan da, bizkat intergeixa daukena, nahitxe iguala ez izan aina bile, tantu gitzen dit, ba, muin arte holantxe gitzen di. Tokitxarrean jarritako pelota zen hori, ez Mikelek ez Oierrek ez zin izan dute pelotarekin bat egin eta 9. da markinarrentzat. Mikelek errebotera. Ezin bertatik Daniel Mandiolak eraman. 6. urdinentzat, 6-9. Bueno, partidu urratzen doi ez da, ia partido poli bat ikusten bau. Markinarrekin, entrenatzaile lanetan, Gorka Urkidi. Eta berritxorekin, Gonzalo Lekue. Mandiola. Lekube. Eso freskoa dauka. Aurrelari urdinak. Bote egingo dio pelota zaila atzelariarentzat. Sartu eta atera egin zaio saskitik. Lehen dabiziko eren egin dute gorriek. Partida 30 tantora baita. Alex Goitiaren sakea. Gurutzatua. Aurrera xamar zegoen Mugartegi. Airearen bila Goitia. Intentzioz atzeratutakoa 11. Uda ate joka dugu, Aimar.
Zertan da Aimar Aldazabal aurtengo udako denboraldirako? Bueno, ilusioa, jau diazteko, ez da, ontxe iano gota bostien aztega Donibane loitzunen jolazten, da gero Ponbe bai, da, bueno, partidu batu jolaztu bihuz, así que negu guztixen hemen ibiliga ensaietan da aficionadokin jolazten da besti preparetan, da gudi heltzeko, eta goguaz, da ba naixi etorri da jolazten, da naixi pare bat partida dukaz, da ia papel hon bat etxen badu. Asteburu honetan bertan etorri da Daniatik, Zehazmorekoin etorri da Ibon. Bueno, lau bete etorri da hona jolazta, eta da ikitxuri etorri da preparautez ondo ikusiot, eta 6 betean Dania zarratute onda, eta ezin izen dauen zaiau, baina hor Miamiko kantxa batzuta jutezan bizkate gorputze soltau eta besti, da hartukotze honek 3 bat aztin, da ilusio guztia etorri dala ikusi da. Kezkatuta egon ziren Daniako pilotariak, frontoia itxi zutenean, etorkizunean zer gertatuko gote zen, eta badirudi pixka bat zuzendu direla, eta momentuz, ez dakit sinatu dute, baina 4 urterako hitzarmena lortu zutela. Bai, hori izan da, 4 urtako bentsete akordixure heldu izela frontoiaz, da, bueno, horre bentsete futurure behire, etorkizunera, ba, seguridade bat emototz, ez da pelotarixi, da, hemen dagoezen gazte batzuk eukiko da aukerie, 5 edo 6 juteko, eta hori politxe beti izen da ilusioia ara juti pelotari danena, guk gaztetatik danok Ameriketa izen da referenti, eta bentsetara eukitxe aukeri gazti behuteko, ba, notizia hona da, zestiantzako. Hala ere, lehen ondo zebilen orok bazekien antokia izango zuela, eta orain oso gutxik izango dute aukera hori. Bai, hoxe da, oin limitau da entradiz, ba, bertan dauzenak pixkate veteranuk eta alde dabenak, ba, ez da, hainbeste hueko, eta nahi da bendanak ezingo da egun, baina, bueno, hori ba, ikusiko da, zeinek erabakitzen da, zein egun bidea ez, baina bentzen batzuk eukitxe aukeri, ba, gauza politxe da. 8. tantoa Sakez egin du Berriatuak, luzea izan da urrengoa, beste bat ateratzeko aukera, Oier Mugartegik. Markina eta Berriatuaren arteko finala ikusten ari gara, Mendibarren pilotalekuan. 3 partidutatik lehen da bizikoa da hau. Ales Goitia eskubiz atzeratu, ikutu egin du Mugartegik 13. izango da kanpotarrentzat. Oierren laguna markinarra horrek esan nahi du behar bada, bikote sendoa osatzeko ez dagoela aurraririk. Bai, markinek lagatako pelotari bat, normalin markinek berantzako honen hartuko ban, dudei bez da. Bai, berretxun hoxe, edade hontan justo bat falta, eta beti eskatutzu beste eskolan bateri, hori beti izen da holan, da gauza politxe da. Normalin hori bai, honena sekulo ez dutzu lagako, ze eurentzako hartuko da. Hala ere, behean, omen daude ondo dabiltzen beste gaztetxo batzuk. Bai, gazte bidea, zorre bat, berretxun bizibisek, bat ondarruko gurasuk eta besti, eta bai aurrelarisek, bai atzelarisek oso bikote ona itzen dabe, alkarraz da bizia jolazten, da nipen zot, etorkasunerako, berritxureko pareja gogor bat izango dela. Sakez egindakoa edo erreston utxe egindakoa, 15. markinarentzat, erdiak egin dituzte Ales Goitiak eta Daniel Mandiolak. Mikel Lekube, ondo aurreratu da Daniel Mandiola, ezin, pelotan ondik noraz torkion begira zijoan. Bai, Oierri ikusteako bizkate, deskantxaut ez da, nervioso egongo da, eta pelota erretzak da bilibulfaitan, da hortxe joako ontxe bizkate markadora barrio. Arrebotera Lekubek, ean nola moldatzen den Ales, Larrura, eta tanto. Arindoa partida. Bai. Delantero urdine bizkata arriesga honbiko egituaz, atzelarixe bizkate lekostu kanpo da, pelota asko faitan, da, bueno, ongorrexek hartu da aldi, eta ikusten da, partidu gorriko aldera daila. Orain arteko alderik handiena hauxe da, 9 tantokoa. Daniel Mandiola. Oier Mugartegi. Atzelariak nor baino nor indartsuago. Ezin. Berritxuko atzelariak 18 eta 8 orain bai badirudi. Neurketa hausten ari dela. Bai, diferentzia ondixo hartu da, ontxe 6-7 tantutanak batera itxu eta babe izonak aurretik. Gola. Ezker hormatik gora aldegin dio pilotak. Oier Mugartegiri.
19 eta 8. Eta bien bitartean, bigarren partidan jokatzen ikusiko ditugun pilotariak berotzen hasi dira, badakite azkar doala lehen da biziko hau eta lehen bailen prestatu beharko dutela bere gorputza partida jokatzeko. Arbe eta Zabala ikusiko ditugu batetik, Alberdi eta Lekue bestetik. Pronostikoa bai kadeteetan eta bai gazteetan Markinaren aldekoa da nabarmen xamar eta Argatik erdian jarri dute azken neurketara arte erabakita egon ez dadin aukeraren bat izate aldera edo. Bai, hori goboto, ez da organizazioek aldatzi hori partidu, ze hola, zelan eia txapelketi erabakitxo gongo zan da, hola, mentzete aukeri duke bigarren partiduko, berritxuk irabazten badu, azkenengo partidun jolastuko dana. Okerezkoan nago iaz, final hau bera izan zen, eta bigarren partida juveniletan irabazi eta ja hirugarrenak ez zuen askorak balio izan, eta hori ekiditeko edo, aurten neurketen ordena aldatu dute. Okerra hondirik ezean, lehen da biziko puntua, Markinak irabaziko duela ematen du, 22 eta 8 baitira markagailuan, 12tik 22 zuzen, etorri dira gorriak. Bai, ikusten da ez izela parkatza bat, serixoa eskolazten biziak eta alba besti geixia eslaga tante egiten, ikusten da horretxe da izela. Mugartegi, atzelariak eskatu arren, Ales Goitia jautzi egin eta bera sartu da. Pelotian gozia, zundor. Zageruko danle lege dartu eskatutze, baina hori zageruan peloti zen da, ze ondo kolokautu onda, baina bueno. Permitidu lege olako faio bat. Beste pelota bat, ateratzeko asmoa dute. Ez. Arruan izan da sakea. Mandiola. Errebesez jarri da, pelota hartzeko Lekube, Mandiola. Oso atzean Goitia. Mikel, azpiazpitik. Dipareta barruan. Justen da danel ezelako klasi duken, Gombe horma bixe ezelan azpitzik hartu, behitxu nundauen da zoragarria metxu dut tantu. Ez da erraza egin duen egitea. Zumetatik eukide balesek bere eskuitzela, postura politxe bisek eta ikusten da pelotari bat, bizkate gorputzeitxak honin asko jolastuko da dela. Zestan. Mikel Lekube. Ales. Uts, Mikelek 24 eta 9. Amaika eta bateko partziala egin eta 6 tanto falta zaizkie bukatzeko. Aurrelaria pasa, atzelariari gaizto etorri zaio 25 eta 9. Hau erabakitzen hasita dago. Ba, ikusten da, ja urdine be moralaia bajutxua duk eta partidu bastante korria, ja. Mugartegi. Gutxienez saiatuko dira pelotaka da on batzuk eta erremate honen bat egiten. Neurketa amaitu baino lehen, baina ez da erraza izango. Bata bestearen atzetik, tantoak oso azkar. Gorrien alde erortzen ari baitira. Hogeita 6 eta 9. Goitiaren sakea, Lekube jokaldia egingo du. Erdira atera zaio Bipareta, iritsi da Ales. Mugartegi. Ona. Hogeita 7 eta 9. Hiru falta zaizkie. Markinarrei. Lehen da biziko puntuaz jabetzeko.
Ales Goitiaren sakea. Oier Mugartegi. Altura handia eman da. Mandiola. Ezin, Oierrek. 28 eta 9. Bi tanto baino ez. Oso luzea. Errebotea. Barrura ondo botatakoa. Oier. Azken aurrekoa, 29 eta 9. Eta pilotakadak zenbatu izan bagenitu. Nik uste gehienak Ales Goitia jotakoak izango zirela. Ikusi da, partidu bera bakarrik manejo da bela, ipini da horre zazpitxik sortzire bitxartin da lehen gozuk askotan eskatutze peloti, baina ez dutela gehixen dentan. Lehen da biziko sakea luzea. Azkenaren bila Ales Goitia. Bipareta horrekin amaitu nahi du eta baita lortu ere. Partidu ondo amaitzeko intentzioa ze bota dute lortu du. 30 eta 9. Bana eta Pina izan dira. Gero 7 eta 2 aurreratu Markinarrak. 8 eta 5 harturatu zaizkie pikin bat etxekoak. Baina 12 eta 8kotik iaia bukaera arte tanto gehienak. Goitiak eta Mandiolak egindakoak izan dira. Aurreneko puntua beraz, Markinarrentzat ondoren senior mailako partida ikusiko dugu.